Bueno, le, lehenik eta behin Euskal Herria Bildu bere komunitateari eta Euskal Herriari luzatu nahi dio mezua da serenitatearena, lasaitasunarena eta ardurarena. Artu diren azken e, e, neurri batzuk guk bere garaian esaten genuen neurri kosmetikoen esparruan kokatzen dira. Hau da, virusari aurre egiteko badira bi aukera. Bata da itxurakeria egitea, eta beste bada neurri eraginkorrak hartzea. Jakin badakigu urte bat eta terdi ondoren, aire librean adibidez kutsatze maila oso txikia dela. Beraz, maskarilla jartzea aire librean ez badao aglomerazioarik ez duka zentzua ondirik. E, pasaportearen aferarekin ere esan dugu hori ez dela eraginkorra virusa gelditzeko. Euskal Herria Bildu beti kokatu da neure neurri eraginkor eta zorrotzen alde. Eta hori izan du da gure posizia. Baina zein da eraginkortasuna momentu honetan, zein neurri hartu beharko litzateke? Adibidez guk, bi gauza aipatzeagatik egin ditugu azken e, e, urte eta erdi honetan, ez? Bata, oso importantea, Espainiar Kongresuan, Diputatuen Kongresuan, ekimen bat hartu genuen eta planteatu genuen E, txertoen liberalizaziorako. da, gure asmoa eta gure e, naia eta gure borondatea da, txertoa planeta osoan eskuragarri gotea. Ez farmazeutikak negozio egitea, baizik eta gizateriak eukitzea txertatzeko eskubidea. Ta lortu genuen, gero ez da kumplitu, baina lortu genuen. Azken kontuen ez guk atentzio berezia jarri dugu, dirua eta inbertsioak lehen harretan eta osakidetza eta osasun bidean jartzeko. Guretzat hori delako bideaz. Bat, txertaketak ambulategitik eta osasun zentrotik ateratzea, baita gripearen ere bai. Zer gaitik, horrek edamaten duelako lehen harretako hainbat eta hainbat langiler izain eta bar, horretara dedikatzea. Eta horrek ekartzen duna, ondorio bezala da, zita presentzialak bukatzea, ez egotea, eta bar. Eta hori guretzat arazo bat da. Eta zentzu horretan esan nahi dugu, guretzat hori hortik atera egin behar dela. Bi, txartaketak egiteko beti ere kontrol sanitarioarekin, eta nola baitere autoridadearen kontrolarekin, eta aztarnatzaileak, lere lan egiteko ez dira behar sanitarioak diren profesionalak, kontratatu daiteke eta prestatu daiteke jendea hori egiteko, eta gu horren aldekoa gera. Eta horretarako dirua behar da eta inbertsioa behar dira. Eta zentzu horretan guretat astarnatzaileak oso importanteak dira. Astarnatzaileak gehiago behar ditugu eten nahi balin badugu kutsaduraren katea. Irugarrenik, esaten duguna da argi eta garbi, irugarren neurri bezala. Badakigu toki itxietan, aireztatukta ez dauden tokietan, kutsadura handiagoa dela. Gu planteatzen duguna da, toki hoietan, zeo bi jarri behar direla, eta idearen, eta ideak filtratzeko neurriak hartu behar direla. Eman barzaio, doain, edo prezio simboliko batean autodiagnostikatzeko tresnak antigenoen e, neurgailuak eta bar. Hori egin behar da, eta hori administrazio publikoak egin behar du. Eta bukatzeko, badaukagu arazo larri bat, Eskoletan, hainbat eta hainbat kutsadura ematen ari da, eta klase osoak etxera juten dira. Kutsadura bat ematen denean. Horrek, ze sortzen du? Horrek sortzen du, sekulako arazo bat, eta da, gurasoak lanera joan behar direla, eta ez dutela bajarik lortzen. Eta, zentzu horretan, arazoa, multiplikatu egiten da, urasoek jun behar dira, lanera, eta umea norekin gelditzen da, nortzein duko dugume hori. Horretarako, guk egiten dugun plandamentua da, zaintza bajak egon behar direla, remuneratuak, noski. Zen eta bestela, arazori gero eta larria izango da. Hauek dira neurri eraginkorrak, ez kosmetikoak. Eta hau da egin behar den ez dabaida. Ez benetazkoa, hau da. Eta nik uste dut Euskal Herria Bilduri tokatzen zaiola jendeari esatea azken finean. Neurri horiek hartu behar ditugu. Jarraitu dezagun arduratxu jokatzen. Lehena administrazio publikoa. Eta esan behar duguna jendeari da, Euskaldunak hau eta arazo hau ere gaindituko dugula, inongo dudari gabe, baina neurri eraginkorrak hartuz eta ez neurri kosmetikoak hartuz guk oso garbi esaten duguna da azken urteetan murrizketak egon direla osasun gintza publikoan eta hori nabarmena da eta hori norbaitek eh, datuak nahi balin baditu besterik ez dauka horko langileen gana jotzea medikoak irizainak eta bar eta galdetzea zein izan dudan errealitate hori azken urteetan ez Guk beti planteatu izan dugu aurrekontuen eztabaidak ematen direnean, beti planteatu izan dugu arreta ematea osasungintza publikoari. Zergaitik, guretzat gintza etxe bizitza bezala, eroskuntza bezala, giza eskubideak direlako, eta lehentasuna direlako. Beste batzuk, beste lehentasun batzuk dituzte. Bai? Eta hori zilegia da. Baina ezkarreko ikuspuntu batetik, eta gure ustez giza ikuspuntu batetik, badira eskubide funtsesko batzuk. Eta osasuna bat da. Kuk azken eh, negoziazioetan, ero azken E, eukidugun dinamiketan, aurrekontuen inguruan, argita garbi plantatu dugu adibidez, eaen aurrekontua gehien inguruan, bueno, gu lortu izan duguna da, hogeita mar gehiago sartzea lehen arretarako, ez? Eta hori da ehatxe bilduk egiten duna, baina horretarako argi uki behar dira zentzu dira lehen tasuna, gu gauzak egiten ditugu. Esaten duguna egiten dugu eta egiten duguna esaten dugu. Eta zentzu horretan nik uste dut, mundu guztiak kezkaz bizi duena, dela herrietan gero eta zerbitzu gutxiago daola eta ambulategietan, eta paketan, eta bar, istenari direla. Eta hori ezkoa da, ez dago eskubiderik jendearen osasungintzaren inguruko neurri nolabaitere atzerako hartzeko eta murrizketak planteatzeko zentzu horretan. Eta gu horren aurkakoa gara.